Kaixo lagunok eta ongi torriak txoriene sasoi honean saiora. Zemoz jaione? Ongi. Bai? Holan, sin más. Sistarek erori alda gaur. Erori ez, inbai. Bai, Ostra, ni... eta hori bitu, lehunean diskusio egin gendu. Siesta zemateko izan behar da. Ordu erdi, ordukoa pijamata guzti. Hor badau neurririk hortako? Garai baten zen, hola jarri, da, Hori hori eragertzen zenen listo. Beste, oin gaur egun bako zelan dan? Telebista mandua hola. Hori, listo. Benetan, telebista mandu erosten da momentutik, nahikoa da. Koia, leru izan guen konta. Bueno, siesta kontuak alde batera utzi, eta, bueno, hemen sukalde kontuak ibiltze ditugu. Eta gaurkoan, hau errezeta hau lehen gunean lagun batekin, ez da gizun hori ditugun hemen temperatura basuan enbasatuta jakiak eta holanda ze gozo geratzen diren gero gorritu bat eman da. Bueno, holako gaiurik ero ez daukarentzako, baita aukera dago beste modu batean iteko. Eta gaur hori ingo du. Saieski errea, panadera patatekin ero. Nola ingo du? Saieski hartu, berez oberena izango zen, osorik pieza osoa lapiko handi batean salzu eta ezer moztu gabe bertan egostea. Erditi moztuko dugu eta hemen barazki batzuekin egosten jarriko dugu. Kipulakin, porruakin, azenarioa, apio adar bat eta gero piper beltzalde batzuk. Iragiten hasten da momentutik 50 minutu izango du hemen egosten. Behin, 50 minutu hori pasa direnean, ja, moztuko ataletan, saieskia, holako labeko erretilu batean jarriko du, labea 210 gradutan daukat, eta gainetik grilla martxan, eta ingo duguna da, soja eta olio nasketa batekin margotu ingo ditu. Gatzik ez dugu botako, hau izango da gehituko dugu. Hau gero labean sartu eta karamelatu ingo da, saieskia berez egin da egongo da, eta gure duguna da gorritu bat ematea, ez? Saieskia jaten dugunean nola imaginatzen du gaina, ez? Xamurra barrutik eta ero gorritu gozo eta kurruskari batekin kanpotik. Eta txerri saiezki honen lagungarria zein izango da, patata xerratu batzuk ingo dugu. Hauek, normalen labean iten die, baina ingo duguna sartei batean. Hor, tipulina eta berakatz xamurrak erregosten jarriko ditugu, patata zuritu eta fin moztuko ditugu, eta hor erregoziko ditugu, eta hemengo ur pixka, egosketa honen ur pixka botako dugu. Gero, nahi izan ezkero labean bukatu aldie. Honen ohe bat, eta saltza moduan zerbait oso erreza. Hartuko du, parrezila olako eskuka da hon bat, gero berez errezetan jarri zuet oliba 100 gramo, eta ero limoi zukua 50. Ingo duguna gaur egun badukagu. Limoi zapore duen oliba, orduan hori, gehi, ospina, eta hemen, gero, labean erretzeko erabiliko ditugun, bueno, berakatzatalauek egozingo ditu, eta ero labean erre. Hoiek danak infusionatu, berrindu, emulsionatu, parkatu, eta hori izango da saltza gainetik botako. Benetan, erreza da, pintxopote egun bateko errezeta, kuadriakin pintxopotea luzatzen dana, elkarteragoa, saieski bate edo zeintokitan lortzen duzu, eta rau patata batzuk zeinek ez ditutzia. Zei dutzen zeizu plana. Una. Igandeako deio ikusten dira. Igandekoa bai, afaltzeko, lako... Igandeako paia. Bazkaltzeko. Bitu, fidegoa iteko gugadoka, fidegoa ekarri behar dugu, jaion etxera, ona. Hau txorienen bakarri pasatzea, errezeta atiken hasi aurretik 5 proposamen ezberdin botatzea gutxienez. Bakizu, ni txorieneko errezetak idazten hasten naizena, bakizu, azkenean, hasten naiz bat idazten, da ero horti tiraka aurkitzen ezat, honekin hau, eta dauzkadala azkenean 5 hasita idazten, eta bat desbukatu gabe. Zaten dana, hainbat frente irekita. Bueno, Euskal Ekoiztetxeak, argitaletxeak egin apostu. Mentxen, errezetategi bilduma zabal bat, idazteko moduko. Gero, osaiak eta gero, perez ematen diano nola idatzi, nola inberdan, eta gero zuentzako da, baina ordena horren, ez da zuek zenbat ordu pasatzen ditugu, baina jaionek utxera moldatzen da, nekin. Pi, noizean behin lodia, bai? Erdiko aia mateko. Nundao. Eskerretala. Hemen. Eskerreta, bai. Zein gehiago. Ese. Bai. GH. Borratzekoa goian. Tiki, hemen, eskerreko. Gero, salto itekoa, inter. Hemen. Ea, gu gurera, erdi menperatzen duen behintzat alorrontara, ez? Sukaldera. Bai, eta hori ere, jaione. Bueno, arituan ikasiko duzu, zer? Ba, egun ematen. Bueno, esan dakoa, nik hemen
jaione, berakatz atalak, hauek egosketan erabiliko ditu, 6 atal. Baina hauek gero, hemendik atera, berreskuratu ingo ditu, behin egosita, labera sartuko ditu, eta labetik ateratakoan, birrinen ditu. Oan, suabe geratuko. Etzago zure saltza hori bezala. Suabe. Hale ba, listo. Bueno, saieskea ez dakit denboraldi honetan lehenengo aldi izango da proposamen gisa dakarkizuegula eta aipatzeko hemen oso zati, txerriki xamurra dela, zati goxoa dela, xamurre dela, merkea dela, hori bai kozinatzeko edo bere denbora behar dula, bere puntue behar dula eta hortarako favorez labana minututik minutura sartzen ez dela itu beharrik, horregatik ez da lehenago egingo eta. Hori itendu jendia? Tipikoa da, labea iriki, sartu ziztatu eain da, berez ez da olako beharrik, ez? Eta gaina are eta gehiago gaur egun edo azken bolada honetan hainbat eta hainbat sukaldarik eta hainbat eta hainbat txerrizainek aldarrikatzen duela, aragie, txerrikie kasu honetan, ez dela hainbeste indarrik, beste txekorki bat bezala zen, erdinda ere ongi da hola, ez? Egia esan... Oitze izango da, Oitze izango da. Oin bertan, nik egia da, eta ni hortan niko irikien naiz, baina oiaskoa oraindik, beti ondo inda jandu da moduan, egia da, txerrikieia hasi garela, kalidadeko txerriki erosita, erditik, gordin puntualan gutxi inda, atatzen berdin da, ez du dela, enaizela erotzen gehiegi egiten, kalidadeko ebilita, Eta gero egia da, gero beste hau zuen, eta oiaskoa? Hor nik uste dela gehiago, alde batetik agian kultura hori aldatzeko momentu inflexio puntu hortan dago, baina gero etxen beti ere tentuz favorez, beti esan izan da asko kozinatu behar dela toxizidadengatik edo bertan bakterioak azkar eta azkar edatzen dielak. Orduan, segun noiz jamar duzun, ez? Erdizkain baino adibidez, txerriki bat edo iasko papar bat, petxuga bat, atera eta 2 ordu sukalde mai gainen euki eta gero hori kozinatu, erdi kozinatu, beti ere. Patata tortilla egin behar, jaione, bota. Ez gara espertuko hori esateaz, etxe askotan egiten da hori, eta ez dakit, oin etorriko die gero, ez dakit, eskolan tokatzen dela patata tortilla egin, da zenbat, bezperan, bolta ematen plater berdina eta han bertan utzi, eta... Neri adibidez, ekimen hau, eta badakit ziurrenik asko gainera botako zaretela, edo behintzat ez duzuela gustoko izango, orain aipatuko dugun honekin, baina zigorrek esan bezala, orain ekimen ugari, garai hontatik aurrera, ekimen ugari daude honako eskolako bidaietako, kurtsoko azken bidaietarako tortilla patatak, edo patata tortillak eskolara saltzeko eramatea. Oso ondo iruditzen zaigu. Baina, mesedez, egin egunean. Eta aldala pixkat, normalen gutxi inda ustatzen bazaizue pixkat geixi hoi. Hori da, favorez, eta harren. Baina tira, gaurko protagonista saieskia den hortan, badode modu batzuk edo txerrikie xamurtzeko, ez? Eta ohitura hoin arten dago adibidez kolpatzea. Guk egi esan hemen inguru hontan ez daukegu ohiture hori, baina pelikuletan eta ikusi du. Zerekin, honako maionekin. Ez hau ez da epaitegirako, ez. Hau, aragia honako giharrak eta zuntzak eta hausteko da, apurtzeko da. Alde batetik esaten dena laua du eta beste aldetik hortzak ditu, ez? Eta honek, esan dakoa. Hori zeinekin da tipiko egite jaione, sasoi batean? Honako eskalopea, adibidez. Baina itxasora joan da? Olagarroarekin, adibidez. Olagarroa gaur egon ikasi du, izoz gai egon sartuta, baina nik hori esautu dut, hartu olagarroa, harrapatutan, paretan kontra. Makinekin, baina kasu hontan, adibidez, jatetxetan eta kukagian hori ikusi dugu, ez? Honako eskalopea, edo esaten dena, edo betetako xerra gaztaz edo piperraz, honako honekin benetan zapaldu, lau utzi eta hor laiken, baina, bestela, pelikulatan. Nola, haitzen zen, gailu bat, espalmadera. Zegoen, hortako gailu bat, zela pala bat bezalakoa, burnizkoa, pixua zeugan, arekin eman eskero, eta zeo zer politikari batekin lotutako beste izen bat ere badauke, guain bertan etzetela gogora etortzen, baina tira, zeo zer badauke, baina tira, zu baldin badakizu txorienea bildua, itb.eusera idatzi guzue, eta argitu guri, honek zeo zer badauke politikaukin hola loturan bat, Tira, beste hola aragi xamurtzeko beste holako baliabide bat marinatuak, nola ez.
Zigorre gaur ingo duna azken finean, izan daiteke zaporea emateko, baino honako zuntzoiek apurtzea nahi baldin badu beti azido bat behar da. Eta azidoa nondik sartuko diogun limoiakin, ozpinakin edo kontuz, esnearekin. Esnearekin ere ohikoa da. Ohikoa da, klasiko handi badira, egiten ditugunean hauek rabak. Rabak lehen askotan jartzen dira, hartuta esnetan jarri eskero, esnearen proteinak raban zuntzak abusten ditu, eta xamurra jaten da hori. Jatetxetan nahiko klasiko bat da. Eta hemen txorienen ez dut gogoan zehazki zein gonbidatuk ekarri zuen errezeta hau, gastroandere edo ibili naizen, ere barruko artxiboan bilatu nahien, baina baten batek xolomu esnetan prestatu zuen hemen. Ordutan, egosita, eta bertan esaten dena mazeratuta. Eta benetan bikaina zion, bitxie zion. Beste sistema bat, salmuera. Salmuera, hau betidanik erabili izan da, xolomue ontzeko. Olako piezatan gehien, olako piezatan gehien erabiltzen den sistema da, xamurtzeko, eta batzuetan ere nik keixa batzuk entzun izan dutut, ez? Lehengo zarren eskutik, adibidez. Gaur egungo xolomu sartzeko salmueran, eta noski, hola pixu gehiago baldin baitauke, eta gero, prezioa ez, xolomue lehortuta. Salmuerak badauke hori alde batetik, ura, gatza batzuk azukrea botatzen diote, eta honela, xamurtzen da, baina beste alde batetik, aizatu edo esaten dena, pixkat puzture egiten da. Nire partetik saiesken ingurun guzti hori. Eta ze hona dan, saieskia, labean erreta, porru patata batzuekin, barrunak, eltzekari, edozein eltzekarikin, ni bertan egosten du gaina. Hor ni txoixu eta holkiak, normalean, beste lapiko batean egiten ditut, egosten ditut, baina saieskia, porru saldan, askotan jaten du, lekapatatakin gustatzen zaigu etxean, saieskia, eta bertan egosten du, baina egiten duena, lekak eta patata bota baino lehenago, uretan jartzen dut saieskia egosten, denbora gehiago behar duenez, eta gero bukaeran, gero botatzen izkio lekak eta patata. Eta orduan, leka patata biek, gero porru salda hori ingo zaigu, haragi salda batean kozinatuko zaigu. Eta, hori eratzen da. Xapo! Xapo, bai. Irakiten jarri zaigu, hau jaione, berazua, eta 50 bat minutu lapiko azkarrean, 25 bat minutu, 25 bat minutukin nahikoa izango genuke. Eta ero, hau hemen egozingo dugu eta bukatu labean. Denbora, hemen txe, 50 bat. Gaurko zigorren errezeta honekin haragi xamur-xabur geldituko delako dudarik ez du, baina batzutan izaten da haragi gogorra da honen edo zaie, jateko zaie gelditu den hortan esaten duela, Dios, espartzin zola baino gogorragoa dago, ezta? Klasiko handi bat. Klasiko handi bat. Espartuak hori baitauke, gogorra, sendotasuna. Zuk espartzinek erabili izan dituzu, noiz bat zure bizizan hola, etxeko zapatile bezala behinik? Izan genuen sasoi bat, erosten genituela, eta modan egon zan. Modan zan, ezta? Zu pisamierrazak ezautzen zenituen? Holan deitzen ziren, danak ezautzen dituzu pisamierrazak. Pisamierrazak modan jarri zen moduan, hoiekin ibiltza modan jarri zan. Eta egin esan, komodoak, ez dut zago, komodoa, zeitu gainea, zeitu iten ziren, gero handi, eta azkenean bukatzen zuen, etxeko zapatilla moduan, atzetik txankleta moduan ibiltzen zen dituen, holan. Baina, danak ematen zuten jaion, eta orduan, lehen aldiaz, iraganean itzin beharren, orainan ere itzin dezakegu, ze gaur egun noendiken modan eoten die, baino, balioan daude. Baina, esan bezala, modan eote baino urte sasoian, ez urte guztin, baizik eta udaberri, uda inguru horretan, eta egia esan gaur egun kolore aniztasun oso bat dao, onako espartinentzat, eta ez hori bakarri takoidunak, olako kuña esaten zaio erderaz, olako beste, bai. Balear Uartetan ere, hori horkoa dire, ez? Nik guartzen ez Balear Uartetara ara jun, eta han ere, jendeak, erostea, eskatze handik ekartzeko. Takit, Euskal Herri mailan esaten da, azken finen, Pirineotan zeola olako tradizioirik handiena, bai espartzinetan eta baita abarketan ere, ez? Pixkat hortik eratu zela, Euskal Herri ingurura, eta ezberdintasun gisa lehengo espartzine eta gaurko espartzine, guk espartzine esaten diogu. Da olako... Alpargata. Alpargata, bale.
Esaten dena da, azken finen gaur egungo zolak kautxu olako estalki mehe bat daukate, garaibatekoak dena espartua izaten zen, eta bueno, abarkak aldiz gaur egun kautxozkoak die hori hola da, baina garaibaten erabiltzen zienak txal larrukin izaten zien, eta doi esaten dena behatzak estaltzeko eta hankazola estaltzeko. Listo, hoxe izaten zuen oinetakoa. Eta hoien niko komoda, baina nundi Asturiasen ero Kantabrian ez di horrek egurrezkoa diena olako kriston kankei, imaginatuz, nire kuadreako baten amako itxura zeukan ari semieri zapatilla botateko etzeko, eta kriston punteria zeukan, benetan, nik ikusi diot, ia 8 metrota eta teun, asertatu. Imaginatu olako zapata botatzen baizu egurrezko itakoa. Akabo. Bueno, ez dakitena da, abarkak zenolako joera izango duen, ze hauek modan ez baino, ikusten da gehiena olako dantza folkloriko inguru hortan, ez, festetan, esaten dena baserritarrez jazten gehanen, eta gaur egun oraindik behintzat, takoidun abarkarik ez da atera, orduan. Ez daude holan, oin plataforma holan pixka zabala okin, holako ez da, alpargatan zela. Egia esatizu, abarka plataformakin ateatzen baldin baditu, egun hortan bertso jarriko ditu hemen txorienen. Edo zer, espedu etxanten. Berakatz freskoa. Ez paukazue berakatz freskorik, oin gaina, honek emango ikutu. Berakatza bera, hartu berakatze atal pare batero, bertara bota eta listo. Hau, hemen erregosten, eta ingo duana hartu, eta patatak hartu, zuritu, eta fin moztuko ditu. Labanakin, mandolinakin, ero nahi duzuenak. Eta bertara jarriko ditu erregoste. Bueno, esan bezala espartina bai, Pirineo inguru hortan edo oso tradizionala izan zen, eta bertako hegoaldeko familia askorentzat sostengu ere bai, zergatik, espartzin gintzari esker gehien bat. Ze hor, espartin lantegi ugari zeuden bai maulen, bai inguru hortan, eta baita Frantziako beste hegoaldeko toki batzutan ere, beraz, Pirineoak zeharkatu eta bertara joaten ziren lanera hainbat eta hainbat neskatil. Hor, udazken aldera izaten zen, ez? Lehen elurra gero erori orduko? Esaten da, azken finean, nik uste lanak nola balnatu edo antolatu, beraien modu izango zuela, eta esaten da, enarak deitzen zitzaiela, batipat, beltzez jantzita joaten zielako urritik maiatzera bitarten, ez? Tarte hortan edo, herri ingurutik faltatzen ziela, azken finean, enaren migrazioa bezala. Eta horrek, zentzua izango zuen, zen nahi dut familia horietan, udan da lana izango zan, ez? Udaberrian da, baratzean da lan egitea eta hori, eta neguan, ez zeholako zerreini, bintzat, ez? Diru zarrera, bat? Bai, hori alde batetik, hori neskeri zegokien, ez? Baina hor mutilak ere, beraien bestelako hartzaintzela, egurre lanetara zela, orduan gaina errepiden sarera zela, edo elektrizitaten olako instalazioetara zela, dirudienez, herri txiki asko, bertako Isaba, Erronkari inguruko herri txiki asko utzi gazte jende gabe gelitzen omen zen, gehien bat migrazio horrengatik, ez? Eta, enaren inguruan adibidez, hau aipatzen da, migrazio historikoa jaso zela 1880 eta 1940 urte bitarte hoietan, ia 100 urtez, kontuz, eta urtero berdin izaten zela, milaka eta milaka pertsonak edo neskak Pirinoak oinez zeharkatzen zituztela, eta zatirik zaienak edo taldeka egiten zituela. Biden lehenengo hasiera hori edo etxeko batela ontzen zitela, baina bestela bakarrik. Horre, eta ez bakarrik Euskal Herria, Nafarroa aldetik, guk Kanfranken egon ginenean eta han ere, horren berri izan genuen, eta hango jendia baiarakoa bai, Aragoaitik ere, baita juten zirela, maula aldera, hoxe, apargatak egitea. Eta gero, pentsatu dezakegu, azken finean, bertara joan, lana egin, soldata irabazi, eta xoix batzuk eskuratuko zituela, baina, dena etzen nola izaten, ez? 12 eta 14 ordu bitarteko lan orduk izaten omen zituen, eta diru hori ezin zuen, onera ekarri frankoetan ordaintzen omen zieten, beraz, frankoak ezin zituzten ez aldatu, antza gauzak eroste zituzten, ala nola, txokolatea... Produktuak hartzen zutela, Produktuak, adibidez, txokolatea, eunonak, oialak, eta abar.
Bai, etxean beharko zuten gauzak, edo etxe lantresnak, edo Edo agian gero hemen trukerako erabiliko zuena, edo saldu, edo ez, azken finean hango erloju bat, demagun erloju bat ekarri, eta hemen erosten zunak, peseta, garai harretan zaizat? Sentimoak egongo ziren. Bueno, pesetak. Sosak, errealak, ez dakit. Auskalo. Bai, orduan pesetak, baina sentimotan zeuden baita, ez? Mila zortzireun aigea esaten, Bai, baina orduan gura itxitxeketa hori zautu, da gura itxitxe mila zortzireun ez zigor. Ez, baina gure zezan, baina mila beratzion da berrogei arte egon zien orduan. Gura itxitxeketa olako gauzak entzun dezauzkien, eta lehen ziren pesetak, baina gero sentimotan, sentimo ez euskaten, gu pesetak, ni pesetak ezautu nituen, baina sentimo gabe, peseta bakarrik. Sentimorik gabe, bai, azken finean, hortik esanera bada, ez? Honek 8 balio du, kasu honetan errealak izatzi zela uste, baina tira. Nola ez dakiten, ezin dut ziurtatu, beraz. Bai dakit, edo behintzat ikusi edo arnastu deguna da hemen da, hau dena gora ipatzeko, enaren eta ainarak ere deitzen zitzaien, hauen kemena gora ipatzeko eta azturan ez gelditzeko hainbat eta hainbat ekimen sortzen diela, egiten diela, eta hauen oroimenak aurrera iteko ezinbestekoa dela. Ze politia dien enarak, Egazti zaiza guain, noski, enarak, ainarak, eta kontuz, Bizkaian elaiak. Eta izan, elaia tipiko da. Izen moduan, neskan izan moduan. Bai. Eben ezerrez, honi gatz pixka bota diot, patatak ikusituzue, fin mostu, eta, nahi duzu moduan, nahi baituzu boro bilakin, baina badakizue, beti patatak xerratu behar dituzuenean fin, oinarri batein, nik erditi moztu ditut, eta orduan 2 erdi zeuden, eta hor ondo finkatuta, eta hori dauena, beti moztu holan, eta hau ez da inora mugitzen. Bestetara, osoa izango genuke behira nola ebiliko zan dantzan. Eta dantzaitea ez dugu nahi, beti, tak, oinarri bat, eta tas, jun mozten. Hau, hona botako dut, pixkat lehengo errego zingo ditugu patata hauek, eta gero esan dakoa. Hemengo salda ontatik, bota eta hemen erregozten jungoa poliki. Patata tortilla antzeko bat, baina olio gutxiagoketin eta saldakin. Patata tortilla ere berdin inalda, nahi izan eskero garbi alderain, baiten dute batzuk egosita patatakin. Ez dauka grazia berdinek. Grazie beti, zigor. Grazie beti. Grazie, enara egaztea ipatuta, hemen honako eskuliburua ez, baino mesanotxeko liburua ekarri dizuet, gogoratu hemen gurekin izan zela Iñaki Sanzazku eta berarekin batea Iñato Agirrek, liburu hau argitaratu zutela, eta bertako faunari begira, enara ere bertan da. Orduan, irakurtzeko tarte txiki bat bai, zigo. Zer esaten dute enaren inguruan? Bizkaia aldean Leioan txoririk apresia duena dela diote. Hernanin bertan zomorro ona eta Nafarroa beheko arruetan jainkoaren oioa. Euskal Herriko sinismenetan sakratua da enara zaindu beharrekoa. Kalterik egin ezin zaiona. Batzuek diotenez jainkoari arantzak berak atera zizkion eta txantxangorriak bezala, petxu gorria du, horregati, beraz. Hortxe? Hori bai ikusten nik ez dakiten alan, gerota gutxio duen, baina egia da gerotak abia gutxio ikusten dira. Enara dauntokin zorienekoak gu, Bai, eltzorik eta olirik ez. Horregatik, beraz, ez dakigu, jainkoari arantzak endu zizkiono ez, baina helbi jatetxula bai, beraz, esan dakoa. Ikusgarria nola eraten duen ura, martxan, topean, planeatzen. Enara geldi ikustea zaila izaten da, kabilan, niko ez da, bestela inoz geldi ikusi duen enara, kantu dube, niko alrebesa duke. Zu gai izan bia, oain txorrotxioa, hau gero eta gutxio entzuten da irugunetan, baina entzun txorrotxioa, ez dakit hortik. Baina txorienen hori badaukago, Patxi Alonso eta galdetu hor barruan txoririk entzuten duten, hori txorienen bakarri dago. Hor barruan hor ez dute, holakorik entzuten. Gure kaiolak izen alaxia aukesta. Txorienen. Zorioneko gu. Bai, esan bezala, enara, ainara edo elaia ere, nesken izena bada, ez? Edo, gure umetxoen edo hainbat eta hainbat pertsonen izena. Koldo Mitxelenaren ikerketen arabera, aintzin euskeran, enala izetik, hortik eratorritako izenak dira hauek,
Eta bai, bueno, esan dakoa, ez? Euskal Herrin bada olako itxure bat, ez? Naturan hitzak edo izenak edo, pertsonei jartzea. Bai, tipikoa. Hori oso polite da. Nik Elaia noena da, Elaia uste tarriluna da. Eh? Nau matena, alaba, uste dut lan deitzen da, Elaia. Oso izen polite da egia esan. Enara ere, denak, azken zinen, gero da, norbera bere izenakin identifikatzen den edo ez. Bai, baina, ari da, behitu, izenetan, hortaz behitzen, egun baten, txorien oso baten alda euskal izenetaz, eta baina egia da ez, izen berria, gero hori gure gurasoei da, heldu egiten, gaur egun daude izen batzuk eta, baina lehengoak eta bueltatzen nahi die pila bat, baina jente hasi da, gure ingurun da, bastakit berriro, Aitor, Iker, Unai, eta ez dakit... Peio. Bai, Peio bat. Durango neuzan sasoi bat, Martin, zeuden, Martinak daude ostikoka. Martin pila, Martinak toki guztitan. Gero, zein da holan tipiko bat holan berrio buertatzen nahi da holan betikoak. Denetatik entzun, baina tira. Bai, Maider be oin desente entzuten nahi da, eta... betiko izenak bueltatzen. Bai, egia esan izen propioa jartzek identitatea edo berberetasuna esaten da ez, nortasuna ematen digu, hori badauke, eta gero, zenbat eta izen olako esaten dena bakarrago, batzuetan nortasun handiagokoak edo sentitu gaitzezke, baina tira. Jaiotzen ganetik, izena izatea behintzat, eskubidea da, eta honek ekartzen digu ere jarraian gizartean parte den pertsona horren existentzian froga izatea. Hau esaten den nan agiriako edo ez, erroldarako izena, abizena, eta gero helbidea, eta bar. Badakizuk gaur egun nuendiken mundun badela jendea, izena bai, baina honako agiri hau ez daukena. Nana ez daukena? Hori da, bada, eta guain urte pare bat edo, 52 urterekin eskuratuzun kasu hontan, etxegaiko batek eta gaur egun hendiken olako gozek ikusten dira. Baina tira, beharrezkoa daukego. Gauze zer den, guk, zuk eta nik ziurrenik, gure nan agiria 3.0 da. Gaur egun, iaztik ona 4.0 nan elektronikoa esaten zaio, nan europarra ere bai, eta nan berria ere bai, eta hau, besteak beste, segurtasun hobekuntza handiagokoa da, txip bat dauke, nortasun agiri digitala guzti zeuneko eunean, app bidez mugikorrean eraman dezakezuna, eta, zuk 3.0 baldin badaukezu, gu bezala, itxoin lasai, 2021 arte edo, balidokoa data. Baina, tira, hemen galdera pare bat. Bota! Zer egiten duzu ezuek nan agiri zaharrekin, kolekzioa, bilduma, hoi badakizu moztu egiten dela ez, zuk badakizu bildumarik? Baina horrek ez die bueltatu behar, sarrak? Ez, beraiek eman egiten dizue, honako gura izekin olako mozketa txiki bat, eta nahi badin badezu zuretzako, baina gero zei baduzue. Honik ez? Ez duzue, igual agian zuek hor, armairuan edo baduzue lehengo garaietako plastifikatutako handietako batez, eta gero argazkiekin gaina oitxura guain badau selfikiteko olako jartzeko, baina... Postura... Baina nan agirin zelako argazkikatatzei, serio hartzen da jendea, ez? Gaina, hor, ez dakit, argazkilariak badauka, ez dakit, ez? Esku juten zaenean argazki dendara, esaten parkatu behar dut, nan argazkirako, oza, nanerako argazkia. Esate dizute, ber jarri holan... Bai, esaten dizute, lehenengo eta behin, kendu pañulua, kendu burukoa, kendu ez dakizer, dena argi ikusi behar da, baina gero... Eta batipat, onako gidabaimenean hor bai ez da, hola, han bertan iten dizue, onako wikamakin da. Zelako argazki dugu hemen? Sartzeko jaionen, ni behenik enekin argazki bat, Zer? Hola dao, eskerrak. Nola dao? Hortxe dao, eta txampela. Marez Korrena. Honi hona indik, 32 minutu falta zaizkio. 32 minutu utziko dugu hemen erregosten, poliki-poliki. Honi ere tapa jarri diot, orduan hemen erdi egosi ingo zaigu, gure patata xerratu hauek. Eta gero, etorreko gara, aterako dugu hemen dizaieskia, baratxuri atarak berreskuratuko ditugu, eta ingo duguna da, soja saltza eta olio nasketatekin margotu, eta labera. Gero, jarrituko du.
Ikusentzuleok, bueltan gara, eta izabez, honin 2 minutu falta zaizkio. 2 minutu, eta, bueno, tarte hortan zehingo dut, gero, margotzeko behar dudan nasketa prestatu. Soja saltza duko hemen, 30 gramo, eta botako diuna da, koiarakada bat, olio gutxi gora bera, 15 gramo erolan. Eta honekin, hartu, eta ingo duna, saieski atera, eta margotu ingo du. Gero, beti niri labera botatzen sartzen duanean zerbait, aragi bat, arrai batero, likido zerbait izan behar du. Orduan, zein erabiliko du? Hemen gugura bai, pixkat erabiliko du. Eta labea daukat 210 gradutan eta grilla gainetik. Orduan nahi duguna da labean sartu eta 15-20 minutuan geruza polit bat ikia gainean. Ondutziko txigortzen. Eta, bueno, patatak hemen dauzkagu eta saltza egiten jungo. Saltzak ez dauka ezer, perresi hartu, xetuko dugu. Olio berezi horrekin nasi, ospin txorrota bat, ze ospina beti ardo txuria erolako azido bat txerrikiai ondo geratzen zaio. Untxiai ere bai, nire gustatzen zaitu. Labera etxean, zaieski egiten duanean, nik ospin txorrota on bat botatzen dio. Listo, hau bada. Eta hori esan da, hau batera, eta oin kontuz, erregabe. Kontutan izan, irakiten egon dela, oain arte zaieskia, eta ero gogoratu behar gara, gure berakatzatalak hortik berrezkuetzeaz. Hoiek ona barru datoz. Bat, eta bi. Eta ur hontan, jaione, porru salda bat egiten baduzu, edo garbantzu batzu biteko. Baita. Hori salda bada, eta ez dauko ohitura txerrikiakin saldeiteko, baina errazko geratzen da. Ai, Ama, txorrotxioak. zer? Hoxen, hemen entzuten ditula, baina batzutan izaten da, bulegoan sartu eta aire egokituan eltxo bat bagenu bezala, ez? Hori besterik ez dela entzuten, edo onako konpokentak, kaleko onako obrak, eta beste zarata bat entzuten dela, eta zer, eta txorien kantua edo txorrotxioa gaur egun gutxiago entzuten dela, eta bueno, ala diote behintzat indituen olako ikerketa eta olako azterketako 25 urtez haitu die horretarako jarraipen bat iten, eta alaxe diote. Eta txori kantuk murriztu indela? Gero eta gutxigo, bai. Azken finean, eragiletako bat edo da, azken finean, espezie askoren populazioa edo jetxin dela, ez? Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, naturan doinu originala edo aldatu indela ere, bai. Dena den, COVID-19 ekarri zuen honako pandemiako etxeratze gogor hartan, egia esan, alde ona kasu honetan naturarentzako zen izan zen, populazio hau edo iotzeko hainbat eta hainbat hegazti eta bestelako animalia ere ugaltzeko bidea izan zutela, eta benetako jatorrizko doinu hauek edo entzun gai zeudela, eta ez, gizakion kutsadurako onako zeren eta soinua ere kutsadura izan datik, Eta benetan, zupentza egun, eta egia da ohitu iten zela, baina lehengunean, horitzen korrika iten, eta mainariti pasan nintzen, mainari badaude olako kantera handi batzuk, eta hor harria xeetzen ari ganean, kriston daude, denbora guztien zarata, bai. Zarata, eta hori da, kutsadura da. Eta hori, bertako nik gero etxeten, da berda, guk entzun bestu egiten. Baina, horiek, isili dagoenean hori orduan esan dute, zer da, eta zarata, hori, mirokotasunean. Bai, eta bueno, azken finean, gu ere ohituta gaude, eta animaliak ere gizakira erdi ohituta edo ongo die, zeren eta, esandako etxeratzeko gorra hartan gizakia etxean gelditu zenean, animalia hauek hirigunera eta zenbat hurbildu ziren, hor ikusi ziren hainbat eta hainbat irudi. Basurdeak eta herrietan da akatu zila. Nei harrigarren entzatena da, Txilen puma azaldu zela. Bai, Bai, Britainian hauntzak, horra hauntza sail bat eta hola, baina puma bat. Hemen, baserri jarraskok esan dute, bai, basurde gure baratzetara eta ja sartzen dira, orkatzak eta hemen ja, gero eta, Zema sarraski, hoi sarraski gititue. Bai. Eta, baina horre, onzien bideoak eta Durangon eta ikusi zituzten basurdeak eta oso, bertzaraino, etxeraino, esaten da moduan, etxeraino. Hemen, margotzen ari gara eta gogoratu, hemen da oliba olioa eta soja saltza. Orduan gatza honek emango dio, Gero, botako diu, hemengo salda pixka bat,
eta niri gustatzen zait 5 minuturo ero, labia iriki, atera, eta hor atatzen den, salda horrekin pixkat bustitzea, hola. Uste nun esan behar zinula labanakin ziztatu. Ez. Hartu eta bota saltza pixka gainetik. Eta hori itxasten juten da saltza hori gainean, eta egiten da olako pelikula... Eta horri honako ezti pixkateo? Bai, gozoagarri bat oso ondo etorriko litzaiko. Gaina txerriakin gozoa badakizu oso ondo eskontzen dela. Sagar konzentratua. Bai. Baina, pere hortan ere, ondo da. Ni oin arrantzara, no? Batxurik. Bai, a ber, aurkitzen ditudan, hemen dik egongo dien bait. Bi. A ber, bestea. Bueno, txorien kantua imitatzeko olako doain berezia edo gaitasun berezia duen jendea badat. Abietako bat Peio Zabala zen omentzen. Bai, gaitasun paregabekoa omentzun eta batzuek diote antza, xoxo bat hurbiltzen zitzaiola logelako lehiora eta biak elkarrizketa moduko bat izatezula. Bate kantuan hasi, besteak imitatu eta ez dakit erantzun. Baina kanpotik ikusita elkarrizketa bat zelako itxura ematen omentzun. Bitxo. Peio Zabala, bai. Ondia. Baina, bueno... Betxo, bakizu nire bezitan asko txorien, txistua bat ez ere komunikatzeko. Hor, eta niri, esan zidaten bideo bat grabatu behar izan nuen, La Gomera uartean, hango hartzaiek, alde batetik beste hitz egiteko, han La Gomera oso malkartsua eta da, eta han batetik beste hitz egiteko eta txistu gaiten dute. Eta daukate, hitz egin eta txistua batera, eta teknika da, uste dut, ez da izin zen, holan bat sartu, eta hitz egin eta txistua egin. Eta, baina elkarrizketak, ez bakarriko lan kodigoak ez da izan, elkarrizketa, zer mogu zaude, ondo gizu azken aldi, gerrik eta holan pixkat ez da izan, baiaratik baiarara ibiltzen zila, holan txistuakin. Jesus jainkoa. Bueno, hori ez, baino txorin kantuk imitatu edo kontrabandoan ibiltzen omentzien ziztu zuen, ez? Hori nik entzun da, eta soinu ezberdinak, eta jendea etortzen, libre zegoen, pasabidea. Bai, kodigo batzuk omentzen adibidez. Bidea libre dago, Guardia Zibila inguruan dabil, paketea bere lekuan dago. Eleante, Zer moz atzok afaria? Hori ez. Ez dut uste. Praktikoak ziren. Praktikoak, bai. Eta, gero Dida irratsaioan ere bada hor honako pertsonai hau, Joseba Silbos, eta berak lehiaketa bat bideratzen du, edo behintzat lehiaketa bat gauzatzen du, eta da, berak abesti bat proposatu, eta gero jendeak WhatsAppez, doinu hori ziztu soinun bueltatu barrauke, eta berak holako epaiketa moduko bat itzen du, adibidez bastakit, zigor. Baga bigaiga ziztu soinun, zagorez. Ni txarra naz. Bueno, zakit, Joseba Silbosek zelako puntuak eta mango lizuken, baina... Eurko konpondu hori aldo zen moduan, Tuneatu, autotune. Hortako bado betrukoak, jaione. Onartu zazu, zuketanik, agertu gara gabonetan abesten, da guk horren ondo eskendun abesten. Makina horre zerbait iken zion. Venga, Jaione, zeni baki nola abesten duan, da hori, ero entzun nuen esan nuen. Ostra, Jaione bai gaizki kantatzen duela zango zen, gainetik. Nik badakit oso gaizki abesten dudala, eta ia esan gero, aukera izan nuen entzuteko guk abestu genuena, ordenagailu batetik pasatzen zen, ematen zuen horre... Ea, zigor, ni egu berritan ez dekantatu. Zure lepotik itzein zaztu zezu atera zinen hor... Jaione zuetan bideo bat grabatuta daukau abesten tarte txiki bat. Zein dago izan zen? Maratoian, bi urtez, zurekin, baina zu esango nuke egu berritako lako jaialitan... Baina maratoirako abestu genduen. Baina zu gini baino gehi entrenatu eta jaioago behartzen duke abestia. Kontxo gero? Baina, mikro hortatik sartzen zana, esan gero ateratzen zan berdin. Autotune. Autotune? Lan, edarra izan zuen ordenagailu horrek esan guen, nio! Zein karri da zuen guen, hau, erriki edizi ez, hau baino kerrau edio nebi hauek eta. Ospina, 50 gramo, eskuka da bat, perrexila, beldur gabe, eta, hoxe,
berez zien 100 gramo oliba olioa eta beste 40 limoizukua. Zerekin ordezkatzen dugun? Ba, limoi zaporea duen oliba olio zoragarri honekin. Eta kasu honetan, 100 izango litzateke hau, adala... Begi, botaka dotatzen jongo gara eta... Zan da, Mississippi. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi, 4 Mississippi, 6 Mississippi. Taraz pixa. Bueno, guain, gaur kontatu ditun alde batetik enara kontuak, erronkari inguruko lako bizipenak eta ziztu soinuak elkartu zer dakarkizu egun, Isabako Juan Pito Bentaren historia. Hor, Juan Pito Benta, 1820 urtez geroztik da martxan, jatetxea, eta, bertako nagusia Juan, antza, hauek enarak eta hainbat gazte Pirineoak zeharkatzen ari ziren unaietan, bat-ipati Iunabarretan, eta behelainoa zion garaietan, ziztua jotzea ateratzen onbentzen. Orduan, ez izen gisa Juan Pito jarri zioten, eta gaur egun oraindik, 100 zenbat urtegoaz, 120 piko edo, ez, 200, barkatu, 200 urte beranduago, oendik ene hola isin izan. Ni azkenengo, zoindala 9-8 urtea nahiak inan. Hango ogi apurra jaten egon nintzen. Eta txoixua eta zahar, bikaineko mendozkio. Nahi, esan zen, ogi apurra jamar dieta, Ogi apurrak, migas de pastor izango da. Hartzaile ogi apurrak edo... Jangen, kosua. Horra alezen teoriko. Txoixua bakarrik utzitza, ogia alde batera, eta ero ogi mutur punta batekin txoixua eta horrengo. Alexen sinismenakin erlijio bat hiliteke doi. Bueno, sinismena ni daukat labean egiten ari dana. Horrek, gorritzea besterik ez du falta, beste 10 minutu utziko izkigu, patatak eina dauzkagu, eta ero, saltza berezi honekin, ingo duana gaina labean pixkat gainetik botako diotu. Saltza berezi honekin atarako du, eta listo, gure saizkia, prest. Juhu. Zeitxura daukan honek, jai. Lehen astu inzait, saltzain dut, eta berakatzak astu zaizkit. Berreskuratu ditu hemendiek, gehitu dizkiogu, eta pirrindu dugu, Klasiko handi zigorri zerbait astutzea etxe honetan. Bueno, honek ez dauka misterio handirik, ingo duguna da. Horako marra bat. Eta ero mailan saltza utzi, norbaitek gainetik bota nahi badio, ero. Gero, patata sokarrat ohetxo bat. Ez saltzen okinerara. Bai, baina sokarrat daude. Nahita. Aldaten ez. Hau bestela, betiko era, labean eitea da, Baina, labea okupatuta genukanez. Eta saieskia zerekin jaten dira jaione? Atzaparrakin. Eta kokotz inguru guztia, hola, dir, da, hola. Paratekin ikua? Bai. Ozen elegante aldera itera. Galdera bat. Hau hiltzari jotzeko erabiliezu? Nik ez. Baina gaizki pentsatu eta asmatuko oso norri izan da. Nien hasi izan, jaiune? Hemen daukazue, gure txerri zaieski errea patatekin. Bai, baina mai hau ikusita ez dakit konturatu zarete, baina denboraldiko errezetarik onena izango da, ezta? Onenetako agian, bai. Muztioa... Ni mostozalea naiz, Beti, txikitatik, zema mozto eran ote dugu, eta ni naiz aspertzen nahi di mozto eratea. Atzaparrakin orduan. Saltxan guzti? Bai, meser. Venga, ba. Zora gare. Eta... Limoi ikutuakin, Ona. Bueno, hau. Eta bihar... Zan behar, nuen hau hobetzea saia izango dela, baina biharko Hor utziko du, jaione. Hori da.
Bien bitarte horretan, arratsaldeon. Eta bihar, benetan, torri gurekin astea bukatzea, merezi duta. Ondo izan.